jaien barruan tradizio bihurtu den azkeneko ekintza hau edo egingo dugu, eta hortarako gehiago zaituztegu. Esan Argiberri elkarteak antolatutakoa dela, urte horretan guztietan, eta Poliziako udala beti hori izan dugula bide lagun, sariak jartzerako orduan, eta antolaketa lagetako beste bat kontuta. Esaldunari eutxita, alkateak agur behite dizu, jaitzen duguna igor da, gela honetan alkate bezala hitzeitea, esete kostatzen zait, pasotik den ordu guzikin. Ni ez naiz asko luzatuko, gaurkoa polikia badalako, saridun izan zeaten hon bersoiek entzuteko. Zaudeten hori eta ez zaudeten hori, batez ere eskerrik asko. Ez urreatu dira, behasengo maila izan. Pasatuaren eguna, kostaldekoa nuenez, nik nire mutilaguna. Astero bidaltzen nion, nire maitasun gutuna. Herriko telefonotik, hileko unek kupiuna. Ezin da imaginatu gure urduritasuna. Telefono bat hartzea, sortzen zigun postasuna. Telefono bat hartzea, sortzen zigun postasuna. Aner Pérez. Burua ideiaz bete-beterik lertu beharrean daukat. Teknologiak berandu xamar iritsi dira beretzat. Programa eta software, malware, virus, spyware, Twitter, Line, Telegram, WhatsApp. Ea biharko ikasten dugu, telebista pizten behintzat. Ea biharko ikasten dugu, telebista pizten behintzat. Ordenadore eta mugikor, internetekin gainera, kablez bete eta olatu tzar bat, etorri zaigu gainera. Teknologia erruz, gizatasuna kenduz, gehiegi dator batera. Urrats multzo bat aurrera eta beste hainbeste atzera. Urrats multzo bat aurrera eta beste hainbeste atzera. Igor, zango dira, hasiko dutena. Hemen ere, atetik aurre hasiko beha, Igorretik lehenengoa. Igorrek, nango du Igorrari saria, eta mesedez. Etorreia, legaztiko, ane bero. Gaztea edo nerabe, batere ardura gabe, momentu onak disfrutatzeko adinean gaude. Gure bidean alere, arantza ugari daude, baina guztiok sentitzen gera munduaren jabe. Maitasunak mila aro, orain gerozta gehiago, gustokoren bat aurkitu eta guaren esklabo. Tabat batean akabo, nik lasaitzea nahiago, gure bihotza okupatzeko denbora badago. Aprobetxatuz, giro betelez, iritsi zaigula uda, lagun batekin zerbait hartzeko, lana egin dut gustura, azken aldian galdu
txozaren modura. Lapurditik azkaindik, Aitor Servier. Sentimenduak dira garenaren funtsa, baina benetan zertan dago gure zuntza. Euskotar bazk zein basko izenen laguntza, Salvadorren saminak egin du goruntza. Bereizten baititugu herria hizkuntza, bereizten baititugu herria hizkuntza. Sorta aurkeztu du, eta hirugarren saria jasoko duena, Zarautzik, Nikolas Zendoia. Atozte, bai atozte, nun nahiko erleak, malkoiko armainuko jakien jaleak, urdai irukila da txorixo zaleak, zintzoak atseginak eta ikerleak, amona piridiren xamo maitaleak. Minduta, berak aurretu duen lana, eta saria jasoko duena, egilea, Amaia Agirre. Laurogeita bi urteko maldan dena oztopo azken boladan, gorputza talak indargabetuz, dijo azkit txandan txandan, dijo azkit txandan txandan. Pasan duguna, gurenek emango dugu saria, 500 euroko sari bat, txikia aurregarria, liburua, eta gureratu da dira, Oiartzunik etorreta, Jon Martins. Duela urte, desinte lau bat urte izango dira, sorta honekin hasi nintzela. Baina, nahiko personala egia, orduan, distantzia hartzea behar non, nik uste. Azken aldian begiak bildu, gabe pasadu hainbat gaur, edo nor izan daitekelako, bere minaren artisau. Nire trikuak azken aldian, barrurantz girata dirau. Behin izan nintzenaren ondarrak, arrotzen espaldin banau. Laister mareak irentsiko du.